Kampeonatu egin behar diu. Sagardua, jo, deituko dio honek, Sagardua, torre honea, Jose Mari, jo, dispara. Baina ze tresna dira hauek. Oantxe Motoko eskorkeritan ibiltzea ere gustatu itxezegu. Eta, ostra. Deituko diogu, Sagarduai, platz. Sartu gorko zu Sagardua, bale? Orduan, Jose Mari, gaur jarriko zaitugu Sagardu bateatzen, baina oituta etzaren Zema daude? Lau. Bagoitza entzat Hombre, Eta plazaola... Ni, epaile, bestela, kriston paliza nago izan. Era inbertzaio. Xavier, hori, gogoratu, gazte denborak. Zein behar da plazaola? Bueno, zuekin berdezuena da, horrei, era inondo, Eskerrakin. hemen dikan, Eskerrakin. sartu berdezue, Sagardua, bagoitza bere bason. Ez dut aldezue? Bagoitza bere bason. 30 segundu ikutizue hortako. 30 segundu? 30 segundu. Zeine gehiago bete basoa. Basoa gehien betetzen dunak, arek iraziko du. Eta Jose Marin txapela arek eramango du. Bale, prestadete? Bai. Harri danok ondo, Harri danok ondo, olaxe. Venga. Bota. 3, 2, 1, erain, bota! Hemen ez da, zeateatzen! Erain gehiago. Erain ondo, alkain, ze hostia! Hemen ez da, zeateatzen! Euskitzen txorrota! Azkeneko 10 segundu ituzue! Plazaola! 10 segundu! Lau, ez, iru! 2, 1, bale! Oiga, txorrota, oi! Gana piñatina! Emate aliñon basea. Iga, ultimatikoa izan dio azkenean. Ikus ditzan ba. Barriola, Hau da, euskitzen basua. Nio, hor, jarri jo eskaxa zio. Ostra, azkeneko 3 segundotan alkainek desente. Galartza. Galartza ikusten du. Jose Mari. Gaur txapelik ez da, Jose Mai. Txotudik, durik etxeo! Galartza! Apa, Galartza! Galartza, honek demostratzen dik. Eta Jose Marik ipiniko dio. Honek demostratzen dik, ez dela, ezertarako balio ez duenik. Oentxe bertan, hori da. Elosegi 3 relebota eukidue, eta... Boina zelosegi. Ni txapelan bagaztegoan, ez pate. Zalda bine jantzio, ez? Bezan naiz kofra de zerrena. Baina, bueno, izango.